Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Bueno, Imanol, gaurko honetan Basque Culinary Centerretik ere tolosar bat hemen indarrean babarrunak egingo dituzu, baina ez zaude bakarri gaur. Ez, esan ez bezala gaur bi lagun daude hemen, Jose Antonio Labe peruarra, hau Kuzkoko sukaldari bada, eta Jau txinatarra. Eta bueno, pixka bat, nahi dugu egin da babarrunakin era desberdin bateko plater batzuk sukaldatu. Zu tolosarra zara, babarrunko fraidan ere bazaude, zuretzat zer esan nahi du babarrunak? Babarruna asko da, ez nire uste tolosarrentzako alde batetik sukaldariontzako bada produktu bat oso garrantzitsua, baina babarrunak aldi beren historia, tradizioa gauza asko esan nahi ditu, ez? Eta batez ere Tolosan honelako inguru baten, ez? Nik uste kondutan eduki behar deula nondik datorren, baserri mundu hoi, eta produktu aztertzeunen jaki hutsa baino gehiago dala, ez? Historia eta dukan guzti horrekin. Zu sukaldari izanik, modu gehiago ere izango dituzu babarruna lantzeko? Bai, eta gainera ez dakizua iruditzen zaitez askotan hemen, era tradizionala egia esan oso ona da, eta nik esango nuke benetariko, baina, bildur puntu bat da berritze horrekin, ez? Eta guri iruditzen zaigu, mito asko kenduin behar ditugula eta produktua, gutzat disfrute gehiago sartu. Esperto bezala, zer da hobe, babarrunak bere sakramentuekin ala gabe? Sakramentuak asko launtzeile. Aparte sukaldatuta eta bestera batea jarrita, baina nik uste babarrunak lagungarri gisa behar dutela, ibarrako piparrak, behasain godolkia beharrezkoa da. Ikusten dugu hemen beraiek ere sukaldatzen, ikasi dute, nola egiten diren? Bai, eta gainean egin 4 urte amazkite da, ja entzun dute Tolosako babarruna askotan, ez? Orduan, behaien herrialden asko sukaldatzen da, Perun asko sukaldatzen da babarruna, eta orduan egingo dutena da, Tolosako hartu eta behaien erara eraman, eta zerbait desberdina. Alea asko aldatzen da handikona? Bai, ni Perun egon ginean, Perun dauzkaten aniztasuna ikeragarria da. Ikeragarrizko alepila dauzkatean baita klima handeetan oso desberdina da, orduan mota askotako babarruna dauzkate. Eta asko aldatzen da, asko aldatzen da alea. Gaurko eguna ikusi dute, badakizu ze iruditu zaien azoka eta... Asko uste zaie, etorriak dira Tolosa lehenago azoka ikuste, baina behaiei asko harritzikina da nola lortzen den nukleo, jau da, baserritarra eta sukaldarien arten, ez? Behaien herrialdetan merkatuk aurkitzen dira, baina askoz ere industrializatu gok, eta honek atentzio asko itzei. Eta gastronomikoki asko baloratzu behaiek, bai. Es un día muy cultural, ¿no? A través de un producto hacen su identidad y eso lo difunden, ¿no? Es muy bonito para nosotros y además que compartimos ese elemento que es la alubia en cada uno de esos países. Realmente la alubia nace, ¿no? En los Andes peruanos, en México justo hace 7000 años y la base de nuestra alimentación se representa como ese producto, ¿no? Además, con la fusión de distintas culturas que tiene mi país, hemos podido adaptar a cada necesidad el producto. Y lo bonito que en Tolosa se valora, ¿no? Este producto que es la alubia y con un solo producto hace un gran plato. Pues muy buena calidad. Yo creo que tiene mucha es muy potencial a hacerlo en diferentes platos, algún plato chino y tal, y yo creo que tendrá mercado en China también, porque en China tenemos mucha cultura de consumir la soja y la alubia también es un tipo de cereal. Yo creo que tendrá mucha oportunidad ahí. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.